Garbitzea gustatzen zait. Hortaz, nere lana bihurtu dut. Jendearentzat garbitzea. Plazer handia da benetan, eh? Ezin duzu imaginatu ze plazerra den niretzat, zurekin euskaraz aritu ahal izatea, eh? Zer nahi entzun? Zerbait intimo, gozoa horrela, ez dakit, un ama edo beste zerbait, eh? Ez benetan gutxitan izaten ditut partaide euskaldunak. Edo behintzat euskara ulertzen dutenak. Baina zuk ulertzen didazu, ezta? Ez da iparraldekoa izan. Eh? Zer deritzozu zerbait romantikoari, espirituala, oraindik espiritualago edo retro. Ah! Zerbait zeharo bero-beroa. Larrua jotzeko jarriko zenukeen diska hori. Ea! Zer diozun? Ah. Ez mesedez, ez enparrerik. Badakizu, kultura edo hizkuntza bat kalitatezko zaborra ekoizteko kapaza denean, esan nahi du hizkuntza hori behintzat erabat bizirik dagoela, normalizatua. Garrantzitsua da berez gure hizkuntza hori gure bizitzako eremu guztietara eramatea. Badugu irratia, telebista, zinema. Zinema gustatzen zaizu? Bai, zugan potentziala handia ikusten dut, eh? Uste dut gauza handiak lortuko ditugula elkarrekin, eh? Ze garrantzitsua den, azken finean, hizkuntza bat, norberaren nortasuna definitzeko, ez? Ba, odola bezala, ez? Bazenekin gorputzean soilik 5 litro odol ditugula. Ez da gauza handia. Bai, ze zu horri zaborra deritzozu, eh? Baina, lehen rockeroak agertu zirenean Euskal Herrian. Ze esaten zuten folkearen bidez ora euskal kultura lantzen zuten horiek. Ez da gauza handia. 5 litro. Zaborra besterik ez. Ba, hori esaten zuten, ze behar dugu atzerritarrak bezala egitea. Alkandora batetik, Espainietako makillaja kentzeko, hoberena, ozpinarekin egurtzi. Azken finean 5 litro. Ez da gauza handia. Pentsatzeko ematen du horrek, eh? Mantxa zailena kentzeko, hau da, proteinaz osaturik direnak, adibidez, ez dakit, esperma eta horrelakoak. Hoberena da, urotz eta gatzatuan bustitzea, eta gero beti bezala garbitu. Eta horiek baino lehen, eh? Folk egiten zuen lehenengo euskalduna agertu zenean. Zer esaten zuten musika herrikoia lantzen zuten horiek? Azkenean! Azkenean! Zaborra, besterik ez! Ez zaitez saiatu inoiz odolezko mantxak urberoaz kentzen. Okerrago da. Odola egosten da, eta hor daukazu betirako. Hori esaten zuten, ze behar dugu horrela musika irlandesarekin nahastu behar? Gure musika polita, ez al dugu musika polita hemen. Zergatik konplejatu behar? Eh? Zergatik konplexuak izan? Gerezi mantxak kentzeko hoberena, tomate heldu batekin igurtzi, eta gero beti bezala garbitu. Pixkanaka, pixkanaka, eh? Zabor guzti hori, gure kulturan asimilatu izan dugu. Eta zabor ona egiten dugu, kalitatezko zaborra. Ah. Kultura. Ze kultura eta hizkuntzak ze interesgarria, eta hizkuntz minoritarioak. Ze politak. Eta ze garrantzitsua den, gure hizkuntza eremu guztietara eramatea. Eta ze garrantzitsua azken finean, euskaraz bizi nahi izatea. Eh? Zer diozu? Barkatu, ezin duzu hitz egin. Lagunduko zaitut. Nik ere nahi dut euskaraz bizi. Ja. Baina zu zure kasua desberdina da. Arazoa Lotsa ematen al dizu. Aska arima Basatia bihurtu. Berriz bihotza poztu nahi. Nola egin ez dakizu. Sexuala zoroa Debekatua. Izan zaitez ausarta.